Euskararen munduan bidaia bat hasi nahi? Euskararen etxearen ateak zabalik dituzu. Bizkaiko Foru Aldundiaren, Bilboko Udalaren eta Eusko Jaurlaritzaren arteko lankidetzari esker, Bilboko San Inazio auzoan Euskararen etxea sortu zen. Haren helburua euskarari buruzko gune espezializatua izatea. Eta nori dago zuzendua? 2004ko abenduaren 3 euskararen etxeko ateak zabali daude euskaltzaleentzat, ikertzaileentzat eta euskarari buruzko gaietan interesa izan dezaketen pertsona guztientzat. Zein helbururekin sortu zen? Euskararen interpretazio zentroaren asmoa modu atsegin eta zuzenean euskarari buruzko zenbait oinarrizko eduki publikoari erakustea da. Adibidez, euskararen balio integratzailea, hizkuntzaren historiako gertaera nagusiak, euskalkien aberastasuna, sormena eta literatur bizitasuna, eta ahozko tradizioaren interesa. Eta nola dago banatua eraikuntza? Euskararen etxeak 4 solairu ditu, baina 2 gune nagusietan bana dezakegu. Alde batetik lehenengo solairuan euskararen interpretazio zentroa dago, eta bestetik azken 2 solairuek euskal gaietan lanean diharduten elkarte eta erakundeentzat lan bateratu egiteko gunea osatzen dute. 3. solairuan euskal idazleen elkartea, topagunea, Euskalpen kluba eta Mendebalde kultura alkartea daude. Eta 4. berriz, Bizkaiko ikastolen elkartea.